Azken urtetan gure erakundean behintzat eboluzio nahiko esanguratsu bat izan duela. Inklusioa ez dugulako ulertzen norbanak egin behar duen prozesu bezala, baizik eta prozesu bibideko prozesu bezala, ez? Bai gizarteak eta bai norbanakoak egin behar duen prozesu bezala. Eta batez ere bi ikuspegitik ulertzen dugu giza eskubideen eta norbanakoak hiritar bezala dituen eskubideen ikuspuntutik, nola pertsona batek bere eskubidei aurre eginez eta horiek gauzatuz inklusio prozesuak egin ditzaken, eta bestetik baita ere partaidetzearen ikuspegitik, nola bakoitzak bere bizitzaren norabidea edo bideratu behar duen, nola markatu behar dituen bere desioak eta interesak, eta nola bere bizitza proiektua aurrera eraman nahi duen. Orduan, guretzako inklusioa izango litzake bizitzean komunitate horretan normaltasunez zu nahi dezun bizitza proiektu hori eta zure zoriontasun proiektu hori aurrera eraman ahal izatea. Eta nolabait komunitateak bermatu behar dizuna da zure eskubideak proiektu hori aurrera eramateko gauzatzeko albidea, ez? Zailtasunei dagokionez, hemen gertatzen dena da gauza kurioso bat. Ze Euskal Erkidegoak, ja orain dela urte mordoxka, definitu zuen edo adostu zuen, Euskal Parlamentuan adostu zuen lege bat, oso progresista dena, eta gainera hau batez onartu zena, eta lege horrek markatzen zuen gizarte zerbitzuen sistemaren hasiera batez. Agian jende askok ez dakiena da, inklusioa eta esklusioa eta horrelako kontzeptuak erkidego honetan legez definituak daudela. Eta legeak gainera, kontzeptu horiek definitzen ditula termino hauetan. Legeak ez du esaten bazterketan egotea dela gizartetik ate egotea, legeak esaten duena da nolabait zure autonomia gauzatzeko aukerarik ez dezunean, entorno edo komunitate referente bat inguruan ez daukazunean, eta zure gabeziak asetzeko gai etzeranean, orduan zaude bazterketa egoera batean, ez? Klasikoki, bazterketa ulertu izan da, nolabait gabezi material horiek dituen pertsonak zeuden esklusio egoeran, baina legeak aurrerago egiten du eta esaten du erlaziorik ez duen pertsona batek ere eta bere eskubideak aurrera eramateko gaitasunik ez duen pertsona batek ere esklusio egoera hori bizi du. Orduan, zailtasuna zein da, momentu honetan, beste batzutan gertatzen denaren kontra, legea gizartearen aurretik dijoala. Eta nolabait, inklusio eta esklusioaren inguruan gabiltzan agente askok ez dugula onartzen lege hori erreferente bezala, eta ez da ere administrazioak. Joan den urteko 2015ko urrian, atera da dekreto bat, zerbitzuen kartera bat deitzen dena, eta hor markatzen dira nolabait pertsona batek erkidegoan bere autonomia, bere gabeziak eta bere erlazioak eta eduki ahal izateko eta esklusio egoera horietatik ateratzeko behar dituen zerbitzuak eskubide objektibo bat direla markatzen duen dekreto bat atera da. 2016ko abenduaren 26irako administrazioek bermatu behar dute rekurso guzti horiek, baliabide guzti horiek martxan egotea. Eta ze zailtasun ditugu momentu honetan, bai administrazioen aldetik eta bai gizarte eragileen aldetik, oraindik funtzionatzen dugula lehenoko imaginario kolektiboetan. Funtzionatzen dugu pentsatuz, bazterketa egoeran dauden pertsonei baliabide materialak eskura jarriaz, nolabait, horrelako prozesu bat, inklusio prozesu bat egiteko moduan egongo direla. Pentsatzen dugu oraindik gure esparruan lana dela
ez? Nolabait inklusio egoera horretara eramango zaituen elemento garrantzitsuenetako bat. Eta organizatzen ditugu gure zerbitzuak eta gure baliabide guztiak nolabait baliabideen probisio bat egiteko. Baina ez dugu lantzen beste ikuspegi hau, ez? Ez partaidetzarena eta ez hiritartasunarena. Orduan horrek eramaten gaitu zailtasun nagusinera, eta da nolabait pertsonek asetzen dituztela bere behar materialak, nabarien dien behar horiek, baino jarraitzen dutela bere bizitzaren kontrola eduki gabe, autonomia garatzeko aukerari gabe, jarraitzen dute egoera horretan, ez? Funtsean, bazterketa egoera batean jarraitzen dute. Eta niretzako hori da, momentu honetan, dakagun zailtasun nagusiena, ez? Eukitzea marko normatibo oso potente bat, baino marko normatibo horretatik sortzen diren aukera guztiak, sensazioa dut inguruan gabiltzan agenteek ez ditugula ez balioan jartzen eta ez onartu ere egiten, ez? Jarraitu nahi dugu gure ideatan, sortuta dagoen imaginario kolektibo horiekin funtzionatuta, eta jarraitzen dugu nolabait bakaridadearen eta elkartasunaren ikuspegi horretan funtzionatzen. Guk ditugu imaginario kolektibo oso asentatuak, gure sensazio erakunde bezala da orokorrean bai gurean eta bai bestean profesionalek eta agenteek funtzionatzen dugula, nahiz eta guk pentsatzen dugun ezetz, funtzionatzen dugula beste klabe batzutin, imaginario horiek oso barneratuak ditugu eta oraindik jarraitzen dugu merezimentu kriterio edo irizpide oso markatuekin, ez? Orduan, batez ere, agian, gizarte lanaren inguru honetan eta tradizioak markatu dinugunangatik, oraindik oso ohituta gaude, profesionalak esaten eta erakundeak esaten, zuk hau egin behar duzun, nik esango dizut ze egin behar duzun, nola egin behar duzun, ze dagokizun, ondo portatzen baldin bazera emango dizut, ez baldin bazera ondo portatzen agian ez, jarraitzen dugu hildo horretatik, ez? Orduan, kostatzen zaiguna da edo nola barneratu daitezke prozesu horiek, momentu honetan ikusten marko normatiboak eta aurrera datorkiguna, inklusio ikuspegi honetatik, eta eskubideen eta parte hartzearen ikuspegi honetatik funtzionatu nahi baldin badugu, dagokiguna da posizionamendu profesional bat egitea. Eta ulertzea nolabait inklusioaren erronka, partekatu behar dugula nolabait, bai agente publikoekin, eta bai, gizartean dauden gainontzeko eragileekin. Eta nolabait, bagian innovazioaren prozesuetatik, eta nolabait, pixkanaka irudi horiek aldatu behar ditugu, analisi bat, barrura begirako analisi bat egin behar dugu, aztertu behar dugu pixka bat, ze gap edo ze zailtasun ditugun, nola barneratzen ditugun kontzeptu hauek, eta pixkanaka presari gabe, baino atzera pausori gabe, markatu behar ditugu reparazio prozeso txikiak, ez? Orduan, klabeak aldatu beharra ditugu, aztertu behar dugu, besteak ere onartu behar ditugu, eta gero, nik ulertzen dut anbito honetan, gustatzen ez den elemento bada, baino liderazgoaren aldaketa bat eman behar da. Legeak eta legeen eskubideen ikuspegi honek markatzen du administrazioen lidergo oso argi bat. Eskubideen ikuspegitik lan egin nahi badugu, nolabait onartu behar dugu eta ulertu behar dugu, baita ere gizarte eragileek beste lan bat dugula, beste rol bat dugula momentu honetan. Ez da rol okerrago bat, ez da txarragoa den rol bat, edo gutxiesten gaitun rol bat, rol desberdina da, baina bultzatu behar duguna da, lidergo administratibo argi bat eukitzea, eta nolabait sortu behar dugu hor partenaria doantzeko bat, ez? Eta esan, erronka honi batera, baina bakoitza baita ere bere planoan, ez? Eta roletan.
guretzako azken urtetako ikasketa nagusienetako badela erlazioak eta binkuluek duten poderea eta garrantzia. Nolabait ikusi dugu, gizarte lanaren esparru honetan, urtetan saiatu gerala, inguruan genituen pertsona horiei, rekurso material asko eskura jartzen, ez? Prestazioak, etxe bizitzak, ez dakit, ez? Lana horrelako historiak, ez? Eta nolabait, alboan utzi dugu pertsona horiek behar duten beste elementu funtsesko bat, eta da erlazioena. Erlazio horiek ahalbidetzen dituzte segurtasun maila bat, ahalbidetzen dituzte zure autonomia garatzeko aukera, ahalbidetzen dute talde bateko edo nonbaiteko partaide sentitzea, zure eskubideak aldarrikatzeko aukera bat, zure bizitzaren kontrola pixka bat hartzeko aukera hori, bermatzen dizute baita ere nolabait autonomia hori garatzeko aukera bat. Eta nik uste baduela baita ere gainera generoarekin lotura bat kontu hau, ez? Ze, gizarte lanaren mundu honetan batez ere emakumeak aritu izan gea, oso feminizatua dagoen lan esparru badelako, eta agian profesionaltasun sentimendu hori izateko alboan utzi ditugu, ez? Zenbait elemento, ez? Badala maitasuna agertzeko ze hori, goxotasun hori, erlazioak sortzeko elementu hori, ez? Baita erakunde bezala, ez? Funtsean gure erakunde adibidez, harrera hori egitera dedikatu da eta harrera izan du da bere elementu nagusienetako bat, ez? Baina nolabait, femenino dien elementu horiek edo alde femenino horrekin binkulatzen diren elementu horiek albo batera utzi ditugu, eta gure ganatu ditugu maskulinoagoak diren beste batzuk eta esan dugu, objektiboa gera, hotza gera, analizatzen ditugu gauzak oso perspektiba zorrotzetatik eta hor nik uste galdu egin gerala, ez? Galdu egin gera eta momentu honetan beste prozesu honek ekarri digun beste ekarpen bat izan da hori, ez? Esatea, batzutan gertutasun hori, goxotasun hori, besarkabada bat emateko momentu hori eta norbaitentzako referente bihurtzeko gaitasun hori dela gure lanak eskaintzen digun baliabide potentenetako bat. Amesten dugu erakunde bat, nun maila teorikoan egin ditugun refleksio horiek gauzatzen diren, nola baitez, edo bideratzen diren. Azken urtetan egin dugun refleksio prozesu honetan erabiltzen genuen premisa bat, ez? Eta esaten genuen, hemen ezer ez da ematen duena, ez? Eta gauza da esaten duguna eta beste bat egiten duguna, ez? Eta nolabait orain iruditzen zaizguna eraldatzaile izan daitekena benetan da teorian eta maila plano kontzeptual horretan manejatzen ditugun kontzeptu guzti horiek gauzatzea. Gauza txikietan, gauza oso txikietan, baino gauzatzen jutea, ez? Eta egia da, nolabait marko kontzeptual jakin bat definitu eukitzea, muskulo teoriko bat definitu eukitzeak laguntzen digula nolabaiteko filtro bat edukitzen. Eta orduan amesten duguna da berdintasunaren aldera lan egiten duen erakunde bat bihurtzea, amesten dugu nolabait gurekin dauden pertsonak bere bizitza proiektuaren jabe izatea, gure zentroetan dauden bitartean eta gerora zoriontasun esperientziak eukitzea, amesten dugu nolabait gure zentroetako gobernantzan edo antolaketan pertsona horien eritziak ez bakarrik garrantzi eukitzea, baizik eta baita ere prozesu horretan parte hartzea. Amesten dugu nolabait guk plano teoriko horietan definitu ditugun kontzeptu horiek eta ardatz nagusi horiek legeak markatzen ditunarekin bat etortzen diren horiek, benetan administrazioetan gauzatzea eta amesten dugu apostu instituzional bat
gizarte zerbitzuen lege hori gauzatze aldera. Amesten dugu espazio bat, nun agente politikoek ere adostu dituzten planteamendu ideologiko eta politiko horiek gauzatzen dituzten, eta amesten dugu nolabaiteko espazio koherente bat. Amestuko nuke nolabait eskubidetan zentratua dagoen, pertsonen eskubidetan eta zoriontasunean zentratua dagoen gizarte bat.